Korrika hasi da eta horrekin batera nire korrikarekin dudan betiko obsesio. Ez dakitzuei ere pasatuko zaizuen, baina nik behar dut korrika komentatzea. Bideo bat egin dezake, baina korrikak 9 egunetan zehar Euskal Herriko txoko herri guztiak, guztiak ez, igaroko ditu, Atarretzetik hasita Bilboraino, eta ni nago barruan. Eta horregatik egunero nire YouTubeko eta Twitcheko kanaletan izango nauzue, akaso TikToken eta Instagramen ere zuzenekoak nola leku guztietan egon zuzenean. Hori, 19tik 29ra, hortxe egongo naiz, atxaldeko 7etatik 8etara aste tartez, eta asteburuetan 8etatik 9 bitarte. Salbuespena, azkeneko eguna, ekin batera egongo naizela zuzenean 11:30 aurrera korrika bukatzen den arte. Hortxe egongo naiz komentatzen, jokutxoren bat egiten, ikusten eguneko irudiak bidaltzen badizkidazue, ere komentatuko ditugu eta, tarteka beste eduki sortzaile, aktore, bikoizle, ugari etorriko dira. Beraz, ez galdu. Hemen utziko dizkizuet ordutegiak, eta horixe, zuzenean ikusiko dugu elkar, eta nola ez, korrikan